Bai, bueno, edozein unetan galdetuta ziur aski beste talde ezberdin bat edo izen ezberdinen bat aipatuko nuke, baina une honetan asko entzuten ari naiz Je Vagabonds izeneko bikote irlandar bat, herri musika lantzen dute, eta daukaten nolabait alderik aipagarriena da pixka bat topiko musika irlandarraren topikoetatik ihes egin eta 60. hamarkadako musika berriaren erroetara jotzen dutela eta horren oso lan freskoa egin dute. Disko pare bat dituzte eta oso freskoa dira biak. Bueno, hori bai dela benetan zaila, zuk esan bezala. Aipatzeagatik Teleferik beste bikote bat, kasu honetan Paris eta Libano, Paris eta Beirut arteko bikote bada eta orduan rock arabea lantzen dute. Eta orduan Blood Orange Syrup du izena bere, oraintxe kaleratu duten diskoak eta benetan merezi du. Kantuarena orain ere oso gustora entzuten naizen, olako pop sartako bada. Felix Brothers talde estatu batuarraren Salvation Army Girl. Benetan bada pop rock olako traliazo bat. Aipatuko dut klasiko bat, igual topiko ere badana, baina zan Buddy Guthrie gitarran idatzita zeukana, eta Buddy Guthrie gitarran idatzita zeukan hauxe ez da. Arma honek faxistak akabatzen ditu. Oraintxe bertan ere Ipar Amerikako emakume bat, Ryan Giddens izena du. Eta, bere garaian Caroline Chocolate Drops edo taldearekin ibilitako, eta horren pixka bat herri musika lantzen du, baina ikuspegi emakume eta emakume beltz baten ikuspegitik lantzen du. Eta oraintsu ere kaleratu du disko bat, eta benetan, nik uste dut, une honetan, inguru hortan, folk, rock inguru hortan topatu daiteken ahotsik ederrenetako bat dela. Denetari pixka bat, baina egia dana nire lan baldintzengatik gehien bat MP3 formatuan entzuten dudala, edo streamingean, edo bestela MP3 bat. Bai, eta gainera nola beti izan den eta askotan jodut, eta beti izan den jodetze ondo hemen, Parral Taberna, Gasteizko Parral Taberna aipatuko nuke. Bai, kafe antzokia iritsi zaite, Bilboko kafe antzokia oso leku egokia kontzertu bat, tamaina ertaineko kontzertu bat ikusteko. Bestela, normalean, gustare zaizkit oso espazio hurbilak, ezta? Txikiagoak direnak, tabernak eta bar, eta horretan, iaia edozein lekutan disfruta dezakezu kontzertu batekin, ezta? Orain lotuta, gainera kafe antzokiarekin, Lucinda Williamsen kontzertua kafe antzokien bertan. Bai, kostatu zaite, naiz bueltak ematen, eta azkenean deskubritu dut, izan zela, Michael Filen Tubular Bells, kasetean, noski. Hoi ere garbi dago, Ibon Erregeren hiltzara, disko marabilloso bat, alde guztietatik. Bai edukian, bai itxuran, alde guztietatik.